hartara kontratua baliozkoa izango baita. Eta orain hitza emango diot berriz ere Frederiki, eta arkitze egingo digun maila desberdinei buruz. Hala, oraintxe aipatu dizuedan hau argiago ikusi izan dezakezuen, eta Espainiarekin alderatuta dauden maila baliokidetza desberdinei buruzko informazioa emango digun. Eskerrik asko, horixe da, orain irudiaren behe aldean ikusten ditugu mailen baliokidetzak. Hau da, Frantziako nomenklaturan definitzen diren mailak horiek dira, zifra erromatarrak, batetik 5 bitartekoak, eta Kogalik aipatu digun bezala, ikaskuntzan, maila txikienetik hasita, mail goreneraino iristeko aukera dugu. Hainbat trebakuntza mota ditugu, maila gorenean ere bai. Hemen ikusten ditugu baliokidetzak Europako titulazioekin alderatuta. Eta egia esan ez gaude oso ohituta horiek erabiltzera. Beraz, sistematikoki ezarri beharko dugu, gure 5. Europako 3. da, gure 4. antzekoa da, baina hemen irudi honetan ikusten dugu mugikotasunarako 3, 4 eta 5 mailako hartzaileak ditugula, funtsean, eta lurralde transfronterizoan mugitzen direla ikusten dugu 4. mailan, iruditzen zait, zuen sistemako goi mailaren parekoa dela, lehenengo Pirefop proiektuarekin mugikortasun handia izan genuen trebakuntza maila horretan. Une petite diapositive conclusive. Bon, pour vous rappeler, même si ça a déjà été dit, ikusten dugu ondorio modura, aipatu dugu lehen ere, baina gogoraraziko dugu Piremop proiektua Pirineoetako lan batzordearen lurraldean gauzatzen dela, ez dira erregio osoak, ez Frantzian, ez Espainian, programan parte hartzen dutenak, baina gero proiektua aurkezten denean, ikusiko dugu, xehetasunez, zein diren. Frantzian, proiektu honen edo mugikortasun dispositibo horien onurak jaso ditzaketen ikasleak ugari dira, Frantzian eskualde asko dira, 52.000 ikastun dira, 180 trebakuntza zentru eta 340 diploma daude eskuragarri gure lurraldeetan, eta horren bestez aukera ugari dago. Hemen dauden hemen agertzen zaizkigun Frantziako erregio guztiek badute borondatea mugikortasuna garatzeko, ikastunen mugikortasuna garatzeko, eta hori da oraintxe azalduko dizueguna. Eta beraz, labur bilduz, gure ikastunen mugikortasun, mugaz gaindiko mugikortasunari dagokionez, zuen ikastunekin ere trukeak egin ahal izango genituzkela esan behar dut. Mila esker. Juste, je voudrais rajouter que j'ai vu que Osatxo bat erantxin nahi nuen, jaso duzu dokumentazioa, Akitaniak argitaratu ditu dokumentu hauek Pirefom programaren baitan, katalanez, gaztelaniaz eta frantsesez daude, 6 dokumentu desberdin daude, eta lan hori Espainiarekin kolaborazioan atera da, automozioko ofizioen inguruan. Oso gauza interesgarria da, ziren eta herrialde desberdinetako hezkuntza sistema desberdinak agertzen dira, eta eskumenak ere azaltzen dira. Enpresekiko hurbiltasuna ere lantzen da, zer egin daitekeen, zer aldatu behar den, aipatzen da. Oso dokumentu ona da lanerako, eskerrik asko.
Alors pour la région Languedoc-Roussillon, je vais Languedoc-Roussillon erregiori dagokionez. Hasteko inpresio batzuk azalduko dizkizuet. Ni erregioko lehendakari ordea naiz eta ikaskuntzaren eta lanbide heziketaren arduraduna naiz. Eta gaur goizetik gauza asko esateko gogoa daukat lehenik eta behin. Garrantzitsua da mugikortasunaz arduratzea, baina esan nahi nuke garrantzitsua dela gure gazteriarentzat mugikortasun hori egokitzeko gaitasun gisa bakarrik ikustea, enpleguko beharrei egokitzeko modu bat ikustea, baina horrez gain, ikuspegi kulturaren ikuspegiare hartzea, autoestimua lantzeko egokia dela pentsatzea, edo, besterik gabe, ikaskuntzarako eta bizitza hobea izateko aukera ona izango dela. Izan ere, hala, ikasten dugu beste herrialdeetako pertsonekin hitz egiten, eta hori garrantzitsua da gogoan hartzea Europak aukera hori eman diezaiekela gaztei. Ez dugu mugatu behar enpleguaren ikuspegira. Horixe da nire iritzia, izan ere, gure gazteria oso garrantzitsua da eta babestu egin behar dugu. Languedoc-Roussillon, mugikortasuna oso ikuspegi zabaletik hartzen dugu, izan ere, gure lurraldea oso anitza da. Kostaldea dugu, eta hor hiri handiak ditugu, adibidez Montpellier, Béziers, Perpignan, biztanleri altua dugu, portuak, aireportuak, eta jarduera handia da, oso ugaria da, baina gure lurraldean bestalde badira zonalde babestuak ekologikoki, ikuspegi ekologikotik, nekazaritzak giroko beste zonalde batzuk daude. 2000 urtetik mugikortasunaren kontua planteatu dugu gure biztanleriarako. Hasieran kultur mugikortasuna zen gure ideia. Gero mugikortasun praktikoa eta gaur egun belaunaldi guztien laguntzari buruz ari gara hitz egiten, erregioen arteko mugikortasunerako. Eta baita ere, gaur hemen ditugun gure bazkideekin eta Europako gainerako bazkideekin mugikortasuna bultatzeaz. Erregioen arteko mugikortasunean eredu izan nahi izan dugu egiaz. Eta horregatik dira gure ikastunek 500 euroko txeke bat jasotzen dute beren gidai baimena eskuratzeko. Hala, gure erregioko presidenteak abiadura handiko trenaren prezioa euro batean finkatu du, ibilbide bakoitzeko, edo txartel bakoitzeko. Hala, ikasleek zonalde industrialetan bizi behar badute, edo tamaina txikiko hirietan, garapena, gure lurraldeko garapena harmoniaz egin daiteke. Hartara, jarduera dena ez da kostaldean pilatuko. Barnealdeari ere bizitza emango zaio eta erakargarria izango da. Asko inbertitu dugu gazteengan, eta oso horro gaude gure trebakuntza zentroetaz. Ikastunak trebatzeko zentroetaz. Gaur hemen ditugu haietako ordezkariak. Zen ere, energia asko bideratzen dute ikastunen trukeak antolatzeko Europako testu inguruan. Horrek zailtasun ugari da, karzki, noski. Izan ere, Frantzian ikastunek lan kontratu bat dute, eta horremestez atzerrira doazenean lanera doaz. Eta horrez gain, ahalmen profesionalak eskuratzera ere badoaz. Behar bada beste herrialde batzuetan modu desberdinetan egiten diren, ofizio batzuetan modu desberdinetan egiten diren ahalmenak eskuratzera edo lan egiteko moduak ikastera. Halaber, beren heldutasuna lantzera doaz, espiritu praktikoagoa lortzera. Eta burua nolabait zabaltzera doaz. Truke horiek antolatzea erronka handia da talde pedagogikoentzako. Eta nabarmendu nahi dut trebatzaileek, irakasleek, energia ugari eta ez bakarrik denbora ematen dutela halako misioetan eginkizunetan.
erregioko administrazioen artean eta ez bakarrik politikoengan, guk dispositiboak abian jarri ditugu